Gari Ugarte, Euskadi Fundazio taldeko txirrindularia, gaur bigarren lasterketan Iturmendin, lasterketa iesaldian sartuta eta sorpresa pixka bat izan da, zeren Espinaz bigarren postua egin duzu. Nola ikaiztun zu lasterketa? Bai, hori, lehenengo itzulitik iesaldi naiz, eta sentsazio onak aurkitu ditu bertan, eta azkenengo itzuli narrapa egin digute, eta plana izan taldek nahi esprinta preparatzea, baina libre utzi didate eta orduan nire aukera jokatu ditut, eta bigarren postua lortu dut. Oso ondo, efectivamente, bai. Hala ere, azken kilometroetan pelotoian oso multzoa zen, eta bueno, ez zegoen erresa postu ederra prestatzeko Espina, nola ikusten duzu? Bai, egia esan taldek lan oso nahi indo, zatik azkenengo 2 kilometrotan trenean jarri geha, eta talde osoa jarria tiratzen, eta hori, taldekide batentzat preparau dugu esprinta, eta hori, nahi libre utzi diatenez, nire taldetaz baita aprobetxau nahi, eta emaitza polita dugu lortuet. Zorionak eta eskerrik asko. Eskerrik asko.